urte berri asterekin bat izaten dira, ez da asmo berriak, intentzio, deklarazioak, baina horietako asko eta asko kanpora begirakoak izaten dira. Esan dezakegu gure eduki ontziari, ez da, gure gorputzari dagozkionak, alegia kirol gehiago egitea, ez dakit gutxiago edo hobeto jatea, bueno, alakoak, baina gure ongizatea barrutik hasten dela sinistuta gaudenez, guk horixe egin behar dugu gaurkoan. Barrura begira jarri behar dugu, barruko hori hobetzea aldera, barruko pake eta hazkundearen bidea topatu nahien. Eta horretarako, bide lagun aparta ere topatu dugu, Saioa Garmendia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ondo. Ondo hasi duzuzuk urtea. Ondo. Kanpora edo barrura begira? Ni beti barrura lehenengo. Kanpokoa ondo izateko, barrukoa ondo izate zinbestekoa delako, ezta? Hori da. Saioa, esan dugu, ongizatean aditua zaitugula, horrela esan da, baina behar bada, ez? Hitz potoloak dira, ez? Ongizatean aditua, ez dakit, zuk nola aurkezten duzu zure burua, zein da Saioa Garmendia? Bueno, Saioa Garmendia Astiarran jaioa da, eta, bueno, nik Azpeitin bizi naiz, ja urte asko da mazkitan bizitzen, eta, bueno, nik azkenean ite ditutena da, ongizate emozionala eta autozainketako tailerrak, Euskal Herrian zehar, bai? Gehiago Gipuzkoan ematen ditut, eta iten detena da, tailer horiek, gure ongizatea eta onura lortzeko, ez? Hortaz, hori da pixkatzuk egiten duzuna, hori da, ez? Ongizatearen inguruko tailerrak ematen dituzu, Euskal Herrian zehar, euskaraz gainera esango dugu, hori ere garrantzitsua. Bueno, egia da, nire hizkuntza euskara da, bai, baina tailer batzuk elebietan ere batzutan ematen ditut, bai. Baina material guztia beti, elebietan dago, betire baten bat baldin bado erderaz euskaraz ez dakina, hor dakare bai, jarraitzeko, ez? Baina, bai, orokorrian euskaraz ematen ditut. Bueno, ongitzatea putzu zabala da, ez da itxaso oso zabala eta, esparru asko hart ditzakeena, ez dakit, denak aipatzea ere zaila izango da, Saioa, baina ze gai lantzen dituzun zuk tailerroietan, zein izaten dan tailerroien helburua? Bale, azkenean helburua da gure onura hori lortzea, bai? Gure ongizatea ondo egotea. Orduan, hortako ze gai lantzetxugun, balantzen dugu autoestima hobetzea, ikastea kontzientego bizitzen, bai? Azkenean oso inkonstienteki bizigea, eta hola gauden bitartean, ez gea kontuatzen nola gauden, ez? Eskatarreta momentura ekartzea, Saioa. Hori da, bai? Hori oso garrantzitsua da. Alde batetik normala da, bai? Hola bizitzea inkonstienteki, ze bizigak gizarte oso azkardi joana, bai? Piloto automatikoa jarrita ekasik, ezta? Hori da, eta gauza batzuk olain behar ditugu, bai? Dan ezin dugu konstientekin, ez? Egunako 24 ordu dauzka, eta baina egia da pixka bat, noizian behin, konstienteko izan behar deula, gehatu behar deula, eta behatu behar deula pixka gure barrua, ez? Azkenian, oiana bizigia, fokua nik beti esatet, kanpoa behi da, ez? Eta foku hori buelta eman behar dio, eta guri behi da jarri behar dugu. Baina hori pixkat deseroso izaten da batzutan, ala? Bueno, hori askotan esate jazue, baina beidatu ez beidatu, barrun da ona, hor dago, eta hor dagonak bere eragina du. Naiz da nik ez beidatu, bai? Orduan, nik komendatzei zuet, beidatzea, eta gero, bai ikustetena da, ongizate emozionala, bai, jendeak usteu, ez dakit, zozer dramatiko izango, ala, edo gaizki zaudenean joan behar dezula ongizate emozionaleko tailer batea, ez? Eta ez da, hola, ez? Hori fisioterapeuta bezala, ez duzu itxaron behar krak egin arte fisiora joateko, ez da, aurrez ere, prebentzio lan hori egitea gomendagarria, ez da? Hori da, eta gero, bakoitzak iteula, lanketa bere erritmoa, bai? Beak nahi duen bezala, eta beak sentitzen den bezala, ez? Orduan, nire tailerretan beti esaten diet, ez? Kanpuan bai gea, ez dakitzenen ama, ez dakitzenen alaba, ez dakitzenen emaztea edo laguna, bai? Tailerreta sartzea geanean esate, eta hau da gune bat gutzako. Eta hemen izango gea gu, sentitze dunakin, eta, libre, ez? Horratik dia, garrantzia handia mateiot, izatea, gune bat, konfiantzazko giroa egotea, goxua, bai, azkenian, partekatzeko nahi deuna, eta modu goxo batean, bai, ez, konfiantzazko giro batean. Eta zu nola iritsi zara munduntara? Nik egin duzu bidea. Ni oso, asko gustatzen zaite ikastea, eta, ongizate emozionai buruzko ikasketa batzuk eta initu, baina, beti interesatu zaitelako gai hau, ez. Hasiera batean nik, zaintza arloan urte asko egondu naiz, bai,
bai? Eta hor, bueno, ikasketa batzuk egin nituen, gaixo terminalen inguruan, bai, tesina bat egin nuen, bai, ba nola fase horta iriste zanean pertsona, ba nola akonpainamentu bat egin, ez, fase terminalian zeuden gaixo hoiei, ez. Horren ondorioz tesina bat egin nuen, zala zaintzaile hoien inguruan, eta hor ikusi nun, ba, benetan zaintzaileek ze goretan zeuden, ez? Not zaintzen du zaintzailea, ez da? Hori da, ez? Eta ikusten nun, gizartean, asko zeola, enfokauta, bueno, pertsona, menpekotasuna duen pertsona hori, aldatzea, manipulatzean, nola zaindu behar da, bai? Baina ez, zaintzaileai behi da, ez? Eta, bueno, horrekin hasi nintzen, eta, ja, tailerrak ematen hasi nintzanean, kontuatu nintzen, beste perfil bateare iristea posible nuela, ez? Azken fineanik hor lantzetena da ongizate emozionala eta autozainketa, eta orduan, beste jendia ire, balio diola, ez? Eta nola iteten lana asko udaletxeen bidez, bai? Horre, nik esatet, tailer orokorrak ditzizkot, dianak, herritar guztientzako, ez? Adin guztietako herritarentzako, ez? Da, hor barrun ere, zaintzaileak egon daitezke, ez? Orduan, onura hoi, zabaldu iten da. Eta urte guzti hauetan izan duzun esperientziarekin, eta inbeste jenderen, pentsatzen dut bizipenak, eta entzun da, zertan daukagu txune handiena, alegia, zertan jarri behar dugu alegin gehiena autozainketa horretan, zertan gaude oso utziak. Bueno, nik uste... Eta ez dakit horretan ere, autozaintzaren inguruan ere, generoak eraginik baote duen. Alegia, emakume edo gizon horretan ere alderik baote dagoen. Egia da, bai, orokorrean ere tailerreta emakumezkoak gehiago izaten diala, bai. Baina azkenian hori da, ni beti esatet, nola ezi diguten, bai, gizonezkoei askotez gehiago kostatzen zaie, behaiek adieraztea pentsatzen dutena, sentitzen dutena, bai? Azkenian, nik uste, esaldi hori erderaz, los hombres nunca lloran, ez? Hori batzuk oso sartuta dute, ez? Gaur egun gauza asko aidaldatzen, eta neta jarretara gizonezkoak ere etortzen dira, ez? Eta, hain, enpresetan ere lana egiten dut, eta enpresetan, askore gizonezkoa dazkat, ez? Eta aida aldatzen baino, horrek eragina badu, bai? Eta gero, autozainketana, bai, nik uste, askotan astu ite zaigula autozainketa hori itea, ez? Osea, adibidez, gizarte hontan asko erakutsi gute autozainketa fisikoa itea, ez? Eta hori oso barneratuta daukagu, eta hori ere oso garrantzitsua da, bai? Guk egin behar dugu, kirola, jatekoare komeni zaigu garbila jatea, ondo jatea, bai? Baina horrekin batera, bai? Gure ongizate mentala eta gure ongizate emozionala zainduen behar dugu. Eta hori astu ite zaigu, hori ez digut erakutsi, bai? Orduan, karo, nahi bai, gizarteak erakusteit fisikoa zaindu bietela, baina azkenian da, pixkat konjunto bat, ez? Dana oreka batean joan behar du. Nik korputza asko zaintze baldin bada, baina mentalki ez baldin bada ondo, ez nago ondo. Eta emozionalki berdin, ez? Da, azkenian, hirurak egon behar dute, harmonia batean, hori da. Edo oreka batean. Hori da, oreka bat egon behar du, ez? Eta azkenian, gizartea batean bizigea, eta gizarte honek, erakusteigu, fisikoa iman behar diola garrantzia asko, eta, garrantzitsua da, deporti behar da, osasun jan behar deu, osasun txujan behar deu, baina emozionalki ondoen behar deu, eta mentalki ere, eske bestela ez gaude ondo. Eta ez dakit ze gabezia dira gehien somatzen dituzunak, edo ez dakite antsietatea den, ez dakite estresa den, ez dakite depresioa den. Beira, ni jende askokin iten lana, bai? Perfil desberdinekin esan dizuten bezala, aurra, gazteak, horrik ustetena asko da, bizigeala kanpoa beira. Osa, gabezia zer dan, gu gehiago ezautu behar geha. Osa, bizi behar dugu gehiago guk sentitze deunakin, eta gu nahi deunakin, ez? Azkenian, ni beti esateiet, bizitza guria da. Osa, eta nire bizitza, saiatuko naiz bizitzen, nik nahi deten bezala bizitzen, ez? Baina, ze zaila den askotan, ez? Noski. Bestek nahi duten, espero duten horretaz ahaztu, eta norberaren
nahietara edo printzipioetara lotzea, ez da beti erreza, eta ez? horrek frustrazioa asko ekartzeigu, ez? Ze espero duten besteek neratik, ze nahi duten besteek, ez? Da orduan, lehen esan detena, enfokia dakau kanpoa behi da, ez? Eta azkenian enfoke hori eduki behar dugu, barrura behi da. Azkenian, hor dago, funtzionatze dugu, esango dut erderaz, bai? Modo hacer, tener, eta gero ser, ez? Aldatu inbehar dugu. Lehenengo da ser, gero hacer, eta gero da tener, baina gizarte hontan nola bizigian, horrea bultzatuta gaude, ez? Orduan, nik ikustetena, tailerta etortzen dian pertsonak, eta baita ere individualak ere lantzen ditutela, dala, bezine honoi, ez? Bestiek espero duten, eta, igual, ezin, ez? Eskaini bestiek nahi dutena, igual beste zeo zer nahi dezu, ez? Eta, kiston frustrazioa, eta kiston, illa danak, olaxe gaude. Gehiegi kanpoa behi da, eta besti beha, eta astutzea benetan guk ze behar ditugun, ez? Eta hori, zure ustez, azken urtetako kontua da, edo... Jo, netzako da bizikalako gizarte hedonista total batian, bai? Nun dana da plazerra, dana da perfekzioa, ez? Perfekzioak ez du existitzen. Baina gu inkonstienteki guaz perfektuak izatea. Esan behar dugu, ama onena, alaba onena, aste baldin naiz ez dakitza lanian, izango naiz onena. Hori ez da erreala. Garo, hori inkonstienteki funtzionatze baldin badeu, ez gara kontuatzen. Orduan, gure buruak horrea bidiratzeigu, bai? Horratik esaten du nik leno, ze garrantzitsua konstienteki funtzionatzea, nik konstienteki bizi nahi zinean kontuatu iten ez gauza askotaz. Inkonstienteki bizi baldin naiz gauza askotaz ez naiz kontuatzen, ez? Orduan, horrek iteigu, kiston frustrazioa sortu, ez duelako lortzen perfekzio hoi, ez? Porque ez du existitzen. Netzako, adibidez, ez dakit zer perfektua da, perfektua taza hoi bai, eta zutzako igual ez. Ulertzen, ez dago perfekzioa. Hortaz, begira da horri itzuli, foku horri, hobeto esan da, itzuli bat eman behar diogu. Hala, esan dugu ez, behar bada pereza ematen duen bira bat da, ez? Pereza, bertigoa, ez dakite, barrura begiratzu horrek ematen du alako erreparo bat, baina zuk ondo esan duzun bezala, begiratu edo ez hori hor dago. Ez? Baina seguru asko, behin begiratuz gero, batek lasaitu ere hartuko du, eta horrek alako alduntze bat ere emango du, ez da saioa? Asko. Azkenian, behar deuna da, eta zuk barrura behiratzea ez du esan nahi lanketa bat behar dezunik, baizik eta ohartu zer dakazun barrun, besteik ez, bai? Jakinaren gainean egon. Hori da, besteik ez, eta gero zuk erabakiko dezu, nahi dezun lanketa batin, edo ez. Ni tailerretan beti esaten, nik humoria asko ibiltze tailerretan, eta nire bizitzan bai, ez? Ze humoria ez du galdu bihar. Azkenian, ekartolek esatezun, ez? Esaldi badago, hemen jarri detena, bizitza ez da buruak sinesterazten digun bezain serioa, ez? Tane pila ba gustatzen zait, ze alaxe da, ez? Orduan, nik humoria asko... Buruak pentsatutako guztiak egiak izango balira. Hori da, nola funtzionatze dugu? Buru hau da, netzako olla espres bat ezela, pila pentsamentukin, ez? Eta normalean oso honak ez. Baina zatikan bat. Hori da, pentsamentu badialako gure beldurratik sortzitugunak, ez? Orduan kriston, nik ezateko premio bat eman beharko ziutela goia bat, ozeo zer, porque gea, drama egiten oso onak danak, ez? Baina dea gure beldurrak, ez? Orduan... Behar bada, mekanismo bat baita ere defentsa mekanismo bat, ez da? Bai, azkenian ala da, ez? Baina neurri hartu behar diogu, ez? Hartu behar dugu hori horrela da. Hori da, ez? Adibidez, beldurra izatea bizitzan, bai? Ondo dago, babestu ingoizulako, bai? Da emozioat, nun babestu iteizun, arriskutatik, baina gehiagi baldin bakat, ze iteit? Blokeau iteit, gelditu iteit, ez? Orduan dana, tamainan joan behar du, ez? Orduan, nik barrua behiratu, ikusi, zer da hon. Eta behar bada epaia kanpoan utzi, ez? Begiratu eta ez dakit, emozioak ere epaitzeko joera badugu, ez? Atera edo beldurra, edo ez dakit, epait, ezuk esan duzu, beldurrak ez du zertan txarra izan, momentu jakin batean, testuinguru jakin batean lagundu gaitzak, ez? Kontuan neurrian dago, eta baina
epai hori kentzea da behar bada, ez? Barrura begiratzen dugunan ikusten dugun hori ez epaitu, ez? Hori da. Alden neurrian behar bada. Hori da, dana epaitze deu, Osea, egin behar deu, bakarrik ikusi. Eta gero ikusiko deu, zer nahi deun in edo ez? Nik gero esaten diet, eta jarretara etortzen dienei, ez? Lanketa baino tamaino batian. Hemen kuestioa ez da erotzia, dan analizatzia eta bizin behar deu, ez? Porque, parraite du, baina bado jendia astean analizatzen eta haure bai, eta besteat ezatezua ber. Santa edan ez bukatu behar danak, Hemen bizin behar deu, hortaz dijua. Eta azkenian, nita jarretan saiatzen naizena da, hoi transmititzen, ez? Bizitzea dakaunakin, gustoa beti gaude ze ez dakaun, eta horrekin behi da. Eta ez dakigu eskertzen dakaguna, ez? Orduan, ondo do, behidatzea ze ez dakaten zehozer lortu nahi baldin badet, bai? Baina ez izatea eotea behidatzen ze ez dakaten eta horrek sortzen guztiarekin, ez? Eskertu behar dugu, bai, bizitzan dakaguna, ez? Dena azka gauza honak, eta txarrak ere, eta denak ditugu, naiza pentsatu beti beste bizitza hobio dala. Errezagoa, hori asko esateiate, bai, eske, ez dakitzenen bizitza errexu izangoa, denik esateiat, danak pixkat, saltze deu gure honena. Zuzare sozialetan da ze jartzezu, triste zaudenian edo, ez, jartzen duzu parrez, beti zure momentu politiak, ez? Orduan, hori da saltzen deuna, ez? Bai, eta gero distantziak ematen duen, zera hortatik ere, besteen arazoen konponbideak ere errazago ikusten dira, ez? Hori da. Objektibotasun horretatik ez dakit. Bai. Guztita eta horrek ere ematen dizu beste ostasun bat, arazoak bai aztertzerako garaian, eta bai gero horri konponbidea bat bilatzerako garaian ere. Hori da, orduan, nik beti esatet, beti bestiena hobio da, ez. Beti bestiena, dana da gauze zer, eta danak, ite deu, aldeun ondona eman, ez? Eta azkenian, ni taileretan hoixen nahi dut, eta hori da transmititzetena, ez? Pentsatze deu, hau gustatuko litzaidak ezateare bai, zatikan, pentsatze deu beti, guri gertatzen zaigun dana kanpotik datorrela, ez? Eta gure esku ez da ora ezer. Ni nire bizitza noski daudela faktore batzuk kanpotik etortzeianak eta nik ezin ditudana kontrolatu, ez? Gauzak etortze zaizkigu, gaixotasun bat, otan adalakoa, hoizto nire esku, ez? Baina, gero, ze jarrera hartzeten, egoera hoien aurrean hori bai do nire esku, bai? Eta ze jarrera hartzeten oso garrantzitsua da, bizitzan, egoera hoiei aurre hobeto egiteko, ez? Eta asko lantzete bai jarrera positibua, ez? Ez dula esan nahi, jarrera positibua izateak beti parez zauden ikan. Esan nahet, zer gertatzen zaitenian ere, baizu, nire disgustuak hartze ditut, bai? Baina, ze jarrera hartzezun, garrantzitsua da, ez? Bai, eta beti esaten da, ez? Halako golpea datorkizunean, aurrenengo instantzia horretan, pentsatu dezakezu nahi duzun guztia. Baina gero, erabakiak hartu behar direnean, ez? Hor beste kontu bada, eta hor badaukagu zer egin, eta badaukagu baditu gaukerak, ez da? Hori da, eta gure esku daudela asko. Bai? Pasa ez dala erresa. Aldaketak gure bizitan ez ditugu nahi. Bai, eta beti ez ditugu ardura gure esku ere izan nahi, hori ideala da, Zenbaitetan erosago gaude pentsatuz, nik ezin dut zer egin, eta eraman azala bizitzak, ez? Edo eraman gidatu nazatela, ez? Bizitzan zehar. Askotan hori ere izaten da. Orduan, pixkat hortaz horrekin kontuatu behar dugu, eta konstiente izan behar dugu. Eta tailerretara etorreta, pista bat eman diguzu, umorearena, badela zuretzako baliabide ezinbestekoa, esan diguzu, bestelakoan ez dakize baliabidera erabiltzen dituzu, pixka bat, nola konposatzen dituzu zure tailerrak? Nire tailerrak, 2 orduko saioak izateia, bai? Eta asko erabiltzen dut, hasieran musika goxua jartzet, etortze gelako beti korrika eta presaka. Beraz, testu inguru gogoki bat sortzea lehenengo garrantzitsua da, ez da? Bai, giro goxo bat, lehen esan duten badezela, ez? Konfiantzazko giro bat, gelak ere osaiatzen naiz, gela goxuak izaten, azkenean parte hartzaileak ere, eroso eta gustora sentitzeko, ez? Eta jakitea beraiek dela, gune bat nun hor hitz egiten dana, hor gelditzen den, ez? Hori ere oso garrantzitsua da, ez? Azkenean talde bat sortzegea, eta talde horrek partekatzeitu bere bakoitzak nahi duna, bai?
Eta bueno, sortzen den girua errespetuzkoa izan behar du, ez? Eta konfiantzazkoa. Eta gero beti, lantzen detena da arnasketa konstientea. Zatikan ez digute erakutsi hau lantzea, bai? Joga iteuten pertsonek eta orako gozak bai badakite zertaz hain izen hitz egiten, baina orokorrian ez digute erakutsi, ez? Guatzeke arnaz hartze deula, bendia iotzegean nian da. Ez zinean gabiltzanean, ez da? Ito beharrian guazenean, ez? Baina arnasketa kontzientea da, dakagun herramienta handiena lasaio egoteko. Kontrolatzeko haserreak, urduri jartzen nahi zenian nire buru hau, bai? Hanbeste pentsamentuz betia dudan buru hau, da, erabat, deskonektatu eta pixkat off botoia emango bagenion bezala, ez? Itzaltzeko pixka, porque guk behar deu buru hau pixka gehatzea, ez? Zegertatze zaigu, ohera jute geanian eta ezin deunian loin. Zatik ezin deu loin. Basta gehalako hor ja, makinaria guztia. Pentsamendu hausnarkari hoiekin, datalek eta ez, jota fuego, ez? Orduan, arnasketa konstientea erakusten diet, mota desberdina daude, eta praktikan, ez? Tan ere helburua da, beraien egunerokotasunean erabiltzea, bai? Zer gaitik erabiltzen baldin badute, eta hoitze baldin badia erabiltzea, gure buru honek, imaginatua, sarretzen izenean, esan biharrian, haitzu bullain, porque horta oituta do, hoitze baldin bada arnasketak erabiltzea, agindu ez da izango, intzazu bulla, esango, intzazu arnasketa batzuk, eta lasaitu ez, asko launtzeigu, jartzeigu hemen da orain, konstiente, bai? Eta da goza bat, eta ni beti esateiet, beti lata izugarria emateiet, ez? Eta gero galdetzen diet, zein altzen egiten alituztu arnasketak, eta eta ez, eta esatea, baina esango baziguten farmazi batian, 60.000 euron, arnasketa erosteko, danak jungo ginen arnasketa erostea. Eta esaten diet, guk doainik daukagu, gurea da, bakarrik erabilin behar dugu, eta oitu, claro, aldaketak ez dira, 45 urte dauzkat, eta 45 urte hauetan ez baldin badut erabili arnasketa konstientea, ez zitetena da pentsatu, de repente hasiko naizela egunero erabiltzen, bai? Baina aldaketa poliki izan behar du, bai? Baina jute naiz sartzen poliki nire egunerokotasunean, oitu ingo naiz, bai? Azkenian oitzea horratik ostatzea iguan beste, ez? Gure neurona biek juntatu behar dute, sare moduko bat egin behar dute, eta ja hor oitura bihurtzen danean, ja, danak. Zelai bat gurutzatzen ere bidezidorra egiteko askotan pasa behar da, leku beretik, ez da? Hori da, ez? Baina ja behin hori tezunia, listo, ez? Ta ja erabiltzen duzu. Baina hortan ere kostaite zaigu, baina hori arnasketak eta egiten ditut, eta gero egiten detena da, ongizate emozionaleko gai balantze deu, bai? Autoestima, emozioak, arazoei nola aurrein, empatia, pila gai daude, ez? Eta gero egiten da, gai horiek, landu, norbeak, bariketa eta dinamika desberdinen bidez, eta gero bukaeran beti, edo barreterapia dinamiken bat, edo musikoterapia, edo meditazio gidatuak, edo erlajazio muskular gidatu bat, gustatzen zait horrela bukatzea, ez? Eta egila da, gero nik taldetan beti WhatsApp talde bat sortzen dut, eta nola materiala dana neria dan, nik ititun meditazioak, eta dana, iten dut beraiekin partekatu, gero beraiek etxean ere, erabiltzeko, ez? Jarraipen eman analizateko, ez da? Bai, eta oso postik nagoz, tailerretan oso giro politxa sortzen da, eta gero bukatze dugu afaiak iten, eta... Hori ere ongizatearen parte da. Hori da. Esan dugu barrukoa zaindu behar dela, baina, Hori garrantzitsua. Aipatu dituzu tailerrak asko udaletxeekin lanean eta egiten dituzula, ez dakit ze bide dauden zure tailerretan parte hartzeko, saio hori argitu nahi nuke. Ni hasi nintzanean bide hontan, tailerretan nire helburua zen herritar guztiei iristea, bai? Eta horretako hasitzen eskaintzen udaletxeei izateko zerbizio bat doainik herritarrantzako, bai? Eta hartara, aukera izan, dirua daukana iristea, eta ez daukanak ere, bai? Zabalo izateko. Orduan, nik herri desberdinetan egiten du lana,
eta baldin bakite zerrietan nago, eta nahi baldun badute parte hartu, bada bertako udaletxiakin harremanetan jarri, eta bueno. Aipatu ditzakegu, orain, esate batera, ze udalekin lan egiten duzun, entzuleren batek entzuten badigu, eta zorionez bere herrian tailerra emateko grazia balin baduzu, behar bada aprobetxatuko luke. Nik bantxe lanian nabil, Mutrikun, Tolosan, Beraztegin, Zumarraga, Deba, Andoainen eta Izarna Zabalen. Hoi dia bantxe herriak, bai? Gero ja aparte lanian nabil, langileekin, enpresetan eta gero... Zeri ere bada beste bide bat, zure tailerretara iristeko izan daitezke, enpresa batek, edo... Bai, nik adibidez urteak damazkit, barkatu, Uliazpi zentruekin lanean, beraien Ategorri eta Bergara eta Hondarribiko zentruekin, ja 3 o 4 urtea da beraiekin, langilei tailerrak emate izkietena, eta gero beste enpresak, adibidez Kadinox dala belauntzako enpresa bat, langilei aiei ere, ez? Eta gero irakaslei ere, Tolosako lanbide heziketako ikastetxeko irakaslei ematen naiz ere emate izkiet ere tailerra. Eta ze harrera enpresetan? Enpresetan ikastarok ze askotan enprese, ez da gauza bera, ez? Ez dakit, udal batek eskaintzat egiten badu, interesa duena joango da. Baina enpresetan askotan, zerrekin datozkigu orain, ez da? Eta honekin denbora galduarazi behar digute, edo izaten da lako, ez? Kontrakua da, beida, adibidez, enpresetan, langileak asko eskertzen du, bai? Enpresak beak nire tailer hauek eskaintzea, bai? Azkenean langileantzako onura bada. Nik lan aiteta hasieran langileai begira, bai? Beraien emozioak, autoestima, bai? Izateana, norbeakiko begira, eta gero ite deu lana tailerrak igual, komunikazioa asertiboa, empatia, pixkat ekipuan lan aite deunean, hor sortzeian arazoak eta kudeatzeko hobeto, ez? Baina harrera oso ona daukate zatikan. Azkenian oso positiboa da, ze enpresa, arduratzen da eta preokupatzea, langile horiek ondo egotea, ez? Eta hori oso eskertzekoa da enpresak hori, ez? Beraien langilei eskaintzea, ez? Eta harrera oso ona, Gustoa, oso gustoa. Guere alaxe gaude, gustora, eta iruditzen balin bazaizu, ez dakit, honi tailer deitzea ere gehitxo izango litzateke, baina, egin dezake, irudikatu dezakegu, ez? Gu ere pixka bat horretan iritu gale dago, ez dakit, ni bentsat lasaiago sentitzen naiz asterako, baina ez dakit, izan duzu eragin positibo hori, eta jakin dezaten gure entzuleak ere pixka bat, ez? Zertaz ari garen, meditazioaz eta ari garenan, ekarri diguzu, pirulatxo bat baita ere, ez? Zuk egiten dituzun meditazioetako 5 minutuko meditazio bat ekarri diguzu, entzun aurretik pixka bat, baina nukela kokatu hori ere, ez? Esan dezagun. Nola egin behar da? Esan dugu, ez? Behar bada gorputza zaintzeko kontzientzia hori badaukagu, eta pentsatzen dugu, bastean 3 ibiltzera joango naiz, edo lasterka egitera, edo egitera, eta ordu erdiz, edo ingo, ongizate barruko horri begiratak hori nola txertatu behar dugu gure bizitzetan. Ez dakitain garbi ote daukagun, eta meditazioa izan daiteke esate batera, horretarako tarte bat, ez? Nola egin behar dugu, nola sortu behar dugu giro apropos hori tarte hori hartzeko? Nik beti esaten dut, porque esatiate, askotan esate saioa, nik ez dakit meditatzen, ez dut danak meditatu behar egunero, bai? Nik adibidez egunero meditatzen dut, baino urtea damazkit, eta bueno. Baino, arnasketarekin, oiana, arnasketa egiten. Nik beti esateiet, oitu, goizian, jeikitze zenian eta gozaltzea jutzean bezala, jantzi gozaldu eta hoiek dituzun bezala, hartu 5 minutu edo oitu arte, bai, arnasketa batzuk egiteko, konstienteki, bai? Eta gero, iluntzean, dala pixka behar deunean ja, ez, gure buru hau lasaitzea, oso gomendagarria da, iluntzean, oera jun baino lehenu, edo oean eserita, edo etzanda jartzezean nian, arnasketa batzuk egitea. Eta lasaitzen duen pila bat, hombre, beti esateiet, 3 arnasketa bakarrik egite malde medituzu, claro. Ondorioa ere, alako izango da, neurrikoa izango, ez? Hori da, tamaina beretsukoa. Hori da. Baina, bueno, zuk ite baituzu, 10 minutu hartze baituzu, eta arnasketa batzuk ite baituzu, begilak itxi, eta bakarrik arnasa hartu, bai? Horrela hunduko izu pila bat, ez? Orduan,
hori, tamainan hartu, ez hasi egunero, derrepente, beka, ingo itxutu hain, 20 minutu arnasketa, porque ingo itxuzu 400, bosgarrena utzi ingozun, azka ingozelako. Baina, bueno, hartu da, jun sartzen zure egunerokotasunean, ez? Eta hori, azkenean da, guri erakutsi dute, hortza garbitu bitugula janda gero, inite deu, ez? Automatikoki ite deu. Haure, inberko genuke, automatikoki. Bueno, nik arnasketa batu ditut, honek onura iteialako, ez? Eta gero iluntzin berdin. Tira, bantzungo dugu, irutzen bazaizu meditazioko pieza hau ez dakit aurretik, zerbait esan nahi diguzun? Bai, nik, komentatu nahiko nukena da, nire nahi baldin badute ikusi zer dan iten dudana eta, saiogarmendia.comen sartziak atela, eta hor, web horrian, ikusiko dutela, bai telefonuan erekin harremanetan jartzeko, eta gero, hor, txandan bat hartzeko, eta, web horria ikusti dutela, nire atik gehiago jakin nahiko nahi baldi badute. Saia Garmendi, eskerrik asko, zure meditazioarekin, lasaituko gara. Espero ez zuei, dei gonbidatzeatikan eta urren arte. Saioa Garmendia naiz. Ondoren, 5 minutuko meditazio gidatua egingo dugu. Jarri eroso eta itxi begiak. Orain, hartu arnasa sakon sudurretik. Eta bota ahotik poliki-poliki. Sentitu nola arnasa zure gorputzean sartzen eta ateratzen den. Arnasa hartzen eta botatzen jarraitzen duzun bitartean, utzi zure pentsamenduak etortzen eta joaten. Jarri arreta guztia zure pentsamenduetan. Ez saiatu pentsamenduak kontrolatzen edo epaitzen. Besterik gabe, behatu nola agertzen eta desagertzen diren. Hodeiak zeruan bezala. Ohartu zaitez, zer sentiarazten dizuten pentsamendu hauek. Behatu. Ez epaitu. Orain, jarri zure arreta guztia, zure arnasketan eta une honetan. Sentitu nola zure gorputza erlajatzen den eta nola tentsioa askatzen den. Gogoratu, orainean egoteak, lasaitasuna eta argitasuna ekartzen dituela. Orain, jarri arreta guztia zure gorputzean. Zure gorputzaren atal bakoitzean pentsatu. Oinetatik hasita eta bururaino. Sentitu nola erlajatzen diren eta tentsioa askatzen duten. Utzi zure gorputza guztiz erlajatzen eta lasaitzen. Orain, zure buruan leku lasai bat eta atsegin bat irudikatuko duzu. Adibidez, hondartza bat edo baso bat. Nahi duzun lekua. Sentitu leku horretan zaudela eta gozatu
leku horretan dagoen lasaitasunaz. Gozatu momentu honetaz. Imaginatu nola eguzkiaren argiak eta haize leunak zure gorputza laztantzen duten. Orain, poliki-poliki hasi zure gorputza mugitzen. Ohartu zaitez non zauden. Nahi duzunean eta horrela sentitzen duzunean, ireki begiak.